hemen ere hitz eskatzen dute. Bai, Monse naiz, Eusko Alderdi Jeltzalearen izenean hitz egingo dut eta Andoniri nahi diot erantzun. Hitz egin dezu blog bati buruz, anonimo batzuk, nik usten dut argi eta argi jarri degula baleiken, blog hori pertsonala dela, bai ikusten da argi Eusko Alderdi Jeltzalearen pertsona badala, baina ez du inunen jartzen Zumaiako Uri buru batzarraren iritzi ematen dunikan. Gure web horria zumaiapnv.com da. Eta orain dela 4 urte ere izan zen anonimo bat, eta anonimo guztia bezala, ikusten da nondikan noa jotzen duen, eta anonimotasun horretan eskutatzen baldin badu bere iritziak eta emateko eta min ematen balute, zetentzen dugu, baina argi eta garbi utzi dugu zein dan gure web horria. Orain, orain dela 4 urte gu jaso genuen anonimoak eta blogak. Eta blog hori beti izan da pertsonala. Inoiz ere ez du jartzen Zumaiako Uri buru batzarren izenean hitz egiten duena. Inoiz. Eta beste gauza bat, eskatzen duzu errespetua. Nik ere hemen errespetua eskatzen dut. Zegoen dela gutxi guk korrika parte hartu genuen bezala. Eta errespetua denon artean. Eta han jaso genuna eta pasa genuna, hori ez da herrian elkarlanean aritzeko modua. Hori bakarrikan eta Monsek esaten duen bezala errespetua. Errespetua beti. Bai, nik argi jatzen dut, baina zuk esan dezu guain danan artian eskatzen dezula errespetua eta errespetua. Nik ere hemen denon horrean eskatzen dut errespetua guretzako. Hori bakarrikan. Etxetik ere aidia batzuk, saioa jarraitzen eta komentarioak galderak egiten, eta Josuak hau hemen jarraipena egiten, eta ze kontatzen du jendiak edo ze galdera daude hor, sarean, interneten egunean. Arratsaldeon. Beak egin bertzun nau, eta nahi pasadit pelota, baina internetetik zabaldu dugu aukera, lehenengo aldiz, Twitter bidez ari da jendea galderak eta komentario asko egiten, zuek hitz egiten duzuen bitartean jendeak hemen bere komentarioak egiten ditu, emailez ere galdera batzuk jaso ditugu, danak ezingo ditu zabaldu, orduan, komentario batzuk eta bakoitzari galdera bana pasako dizuet. Baina hitz egin gehienen inguruan galderak atea dira, asko erantzun dituzue. Komentario batzuk atea dianak hasierako lehenengo irekiera saioari buruz, papera irakurtzeak ez lukela balio beharko mai inguru batean, komentatzen zen. Beste batek komentatzen ia eseri izaten modua paktoetarako bidea dan. Zozketa izan da. Hala esatezoten bildu aralar, baleikeko moderatzailearen eskerretara, H-11 eskuinetara, etorkizuneko paktuen aderazgarri, horrelako gauzak entzun dira. Galdera batzuk egingo dizkizuet. Botako dizkizuet galdera guztiak eta erantzungo dituzue, bale? Monse, galdetzen ziguten, emailez, txaro galdetzezun, ez aizu iruditzen Zumaia Lantzenek erru asko daukala udalaren ekonomian, zergatik aurreko legealdian Zumaia Lantzenen plan defizitarioak sartu ziren, adibidez, odietako 1.200.000 euro defizita sartzen duena, galdetuko ditu guztia, eta erantzuten dituzue. Pili, ez bazaude frontoiarekin ados, zergatik bozkatu zenuen alde, hauteskundeak direlako, Iñakirentzat ez dago galderarik, baina galdera bat egin digute orokorra, nahi behizuzuk erantzun eta gainontzekoek ere denak ados daude etxe bizitza hutsak merkatura atea behar direla esatean. Bakoitzak zer planteatzen du horretarako? Eta Aitor, barkatu. Orain. Galdera, iritzi galdera bada. Zein da zuen planteamendua? Hau da, 2007an alkate bat aukeratu eta gero plantatuta utzi zenuten gobernua gutxiengoan utziz. Bazirudien ezen utela gobernuan sartu nahi, ez ezker abertzalerekin, ez da PNV-rekin ere. Orduan, ze planteatzen dezute orain? Ez badezuen nahi gobernuan sartu, zertarako aurkeztu, oposizioan jarri eta aurrekontuetan zuen gauzak negoziatzeko gobernuaren bidea oztopatzen? Galdera da, zuen asmoa gobernuren baten egotea da eta zeinekin? Hoietxe galderak. Bakarrik paperena esan behar, ni
politikoa eta ni orduan Madrilgo parlamentuan naiz eta Gasteizkoan ez dare. Orduan ez nago horrelakotan ohituta eta papela behar izaten ditut. Zumaian antzeneko gestioa 16 urtean zehar, gure alderdia harro dago. Eta Zumaian gauza asko egin ziren, eta Zumaian hartutako erabakiak aho batez onartu ziren urte askotan. Hori hala da. Gero alderdin batek edo beste bidea hartu zuen, baina gu harro gaude gestioari buruz. Eta nahi duenak datuak argitzea argituko dizkiegu. Baina oso erreza da prentsan ateatzea eta ez dakitze kontatzea, baina errealitatea bestea da. Eta ez dakit adibide bezala, bilera batean izan zen, eta Andoni hemen dago, baina nik uste dut Tomas Izmendi Zumaia Lantzako gerentea agurtu zenutenean, eskertu zenuten Zumaiaren alde egindako lana. Orduan horrek zerbait esan, orain legealdi honetan, Andoni etzan izen hitzak. Orduan horrek zerbait esan nahi du. Gu harro gaude egindako gestioari buruz, alderdi guztien adostasuna egintzalako hainbat eta hainbat urtetan. Pili? Frontoiaren inguruan. Bai, frontoia. Bueno, zergatik bozkatu duten alde, irtenbide bat emateko. Horrek ez du esan nahi, ni konforme naunikan proiektu horrekin, baino irtenbide bat behar du. Eta horregatik bota diot alde, eta berriz ere botako nuke alde, baina nahi detelako ja egoera honekin bukatu eta Zumaiak frontoi bat euki desala. Horregatik bozkatu de bestik ez. Aitor, zurea uste zalako gobernuaren inguruan. Eta barkatu, eta galdetzen zuen baita ere ja hauteskundia delako, ez kasualidadia izan da, eta hau ez da gure errua baizik eta gobernuaren errua, justu aste honetan edo atzo izan zela esleipena eta atzo euki genula horren boska. Osea, ez da gure nire errua hauteskundia datozelako, baizik gobernuak aurkeztu dula hau hauteskundia baino lehen. Bueno, nire galdera zenean erabat politikoa da. Baina, bueno, en fin. Lehen da bizi, nik izena eman nuela koalizioan posibilitatzeko aukera hori Zumaian. Egon naiz 4 urtez aholkulari bezala, azkeneko urtea zinegotzi bezala. Hori da, aurretik esaten detena. Eta zer egingo deun, galdera zan, zergatikan apoiatu gendun udala eta gero kanpon gelditu ginen, holako zerbait zan, eta guain zer egingo dugun, holako zerbait. Bueno, komentario mailan esatezan, aurreko udala, o aurreko gobernua plantatuta utzi zen dutela, baino galdera zehatza da, zuen asmoa gobernuren batean egotea da, eta zeinekin? Galdera hona da, baina hauteskunteen ondoren erabaki beharko dugu hori. Hau da, ez dakigu, ez da ere zinegotzik ateako deun. Igual ez debatatzen, o igual bai, o igual bi, o igual alkate izango naiz, ez dakit. Zeina dake. Orduan, galdera horrei erantzuna zuzeneik ez daka. Zeinekin elkartu? Horitan eitzen berra dago. Printzipio zentzuteko prest gaude proposamen guztiak. Etxe bizitzen inguruan zan beste galdera, ez da? Iñaki nahi bat zuzen. Bai, etxe bizitza hautzen zer egin daiteken, ez da gai erresa, dudarik ez dago, orain arte inork formula magikorik ez du atea, ez? Gu saiatu gara, legealdi honetan, lehendabizi azterketa bat egiten, zein etxe bizitza utz dauden Zumaian, oker espaldi manago 600 y pico etxe bizitza utz daude, kontabilizatuta, eta saiatu ginen baita ere, begira egon ginelako ibiaren rekargoa berezi bat egiteko. Gertatzen dena da, hori aurrera eramatea ez dela erresa izaten. Foru Aldundiak oker espaldin banago gai horretan ere zerbait egitekotan da. Azken finean ahalmena kasu horretan bai Foru Aldundiarena eta beste parte batean udalena ere izaten delako. Eta beste modelo batzuk ere begira egon ginen eta Espainia guztian bakarrik 2 udaletxek, Sevillakoak eta Valentzikoak oker espaldin banago, antzeko formula bat ezarrita zeukaten, baino indarraldian ezin zuten jarri legearekin topo egiten zutelako. Eta gu, azken finean, oztopo berdinarekin aurkitu gara. Edozein kasutan, egia da Eusko Jaurlaritzak ere dagoeneko programa batzuk martxan jarrita dauzkala, alokairuak martxan jartzeko, eta iniziatiba ezberdinak ere martxan daudela, ez? Eta zentzu horretan, Zumaiak ere akordio bat lortu du Eusko Jaurlaritzarekin, informazio trukak eta izateko, eta alda neurrian baita ere
utzik leudekeen etxe bizitzak merkaturatzeko eta Eusko Jaurlaritzaren izenean jartzeko bera kontutan izateko, ez? Edo nola ere, seguru aski arlo honetan pentsatzen dut, Foru Aldunditik edo beste administrazioetatik bultzada bat emango zaiola, eta hildo beretik udalek ere jo beharko dugula. Berriz diot, saiakera bat egin dugu eta egiten jarraituko dugu. Bueno, behatzi jota dira, uste... Bai, erantzuna dezu, bai. Etxe bizitza, azkeneko galderan inguruan. Nik uste dut,